orduan, ze iruditzen hau? Hau gorde. Bai, gordeko dugu, bai, erabiltzen dugu, bai. Hau agian. Bai, hau ez dugu behar. Hau, mentxe bertan. Bai, hortxe. Eta hau? Horri... Ez hori txantxibiri hor sartzen. Hauek asko gustatzen zaizkit. Aiene, txantxibiri oso txikia dituzue. Bai, Txantxibiri. Txantxibiri ez dituzu behar. Bueno, baina zuk erabaki. Eta txindata hauek? Lau pare dazkat. Bat ematea erabaki dut. Ekatzu, a ber. Bai. Bai, ez da, zapata hauek ere sartzeko. Eta zapatak ontan jarko ditu. Eta kortina hau? Kortina... Bai, kortina hori ere, sartu. Hortxe, bai. Eta beste buruko hori? Hori nire burukoa da, baina oso zarra dago eta nahiko puskatuta gainera. Puskatuta? Orduan ez sartu, orduan gure materialetako kaxan sartuko dugu, bai. Baina oso zarra dago, agian errefusarako edo, ez? Ez, gordetzeko. Bai? Bai. Gorde. Bai. Bueno, zer gehiago? Nik uste prest dugula, bukatu dugu. Bai? Ze ondo, horrela guk erabiltzen ez ditugun gauzak, beste batzuek erabiliko dituzte. Bai, egia da, horixe. Aizue, parkera joan beharko dugu, ez da? Urtsintxakoakan egongo dira parketarretan. Bai, egia da. Bai, baina orain Morgan etorriko da honen guztian bila eta... Zeingo dugu? Orduan zozketa jolas egin beharko dugu, zein gelitzen den erabakitzeko. Ados? Ondo. Bai. Ni hasiko naiz. Dona, katona, sutondoa, naitona, lepotibera, kutuna, atera dineska edo mutil tuntuna, babarruna. Tokatu zeizu. Trampa egin duzu. Ez. Baina, berdin zait, gauza pila dazkat egiteko eta geldituko naiz. Ondo da, eskerrik asko. Ez da lamiarik bizi? Jokin palomero sartzen da horietara eta ez da ikusten ezebe. Bakarrik harriak eta harriak. Lamiarik ez da inguruan bizi orduan. Eta bakarrik daz kangrejoak eta arren txikitxoak. Nik ikusi eta batzu botatzen daue basura. Oizko ere gara. Ez dut izten baina botatzen daue. Nik ikusita daukat plazan bide betxo batetik joan da zela erreka bat zubizan gainean ikusi neban onuntza zegoela karamarro bat. Bai, udetara joaten. Bai, hori ere. Horremengo joan ez eta ez. Nola dakizu ez dela hemen bizi? Zetu fanetena batudan faten zereka. Eta ez da usaz, bakarrik garranak eta. Zuk ere ez dezu inoizteko. Eta mamak eta ez dute kontatzen hemen lamia bizi zela edo? Bai. Ni badauke liburua, baina nizto sinesten. Ez. Seguro? Ni badakit esaten dauie, esaten duzkue, niri esaten duztie, Anramari behian. Lamia bizi dela? Bai. Hanbotu, bai, hori esaten duzku egoaten gari. Eta joaten garen nien isilik, ez gauen zuten ez ebez, nik ez dut ikusten. Nik ikusi daue. Nik hartu nahuela nien. Lamia? Ez, nik nabiela ikusten banko gainetik joi nintzen. Baina nahuen hartu minazko, baina min bai. Eta lamia ikusi zeguzuk? Eta nola joa da? Ez dut da? Dauko ate hankak. Ate hankak. Ate hankak. Eta hien duzia? Bai. Nolako hien? Dauzuzten benira eta karrasaten. Zaguela. Lamia bat zaukona urrezko horraze bat. Eta kortete zauen arri baten azpia. Eta ben, lapurtu zau. Ez. Nola dakizu? Jatxiki egot presan beziz dau eta
Eta errekan dauena nire lagun baten etxe bat bere. Da bakarri olako arraina. Eta olakoak. eta non bizi dira Lamia? Lamiak, ondartzan ero, itxasoan ero. Ez di existitzen, hombre. Ez di existitzen lamiak. Ez, nik uste dut ez. Zergatik dakizu ez. Bueno, nik mendi baten lagunekin ere gelako batzukin ezagutu binuenean 5 urte zaukien gelan, ikusi zoben egon ginen mendi baten ara maixon eta ikusi zoben Lamian zati batzu. Ibaiek ikusi zeun gehien, eskua ikusi zeuen, eta kezpila. Eta nik ikusi nuen azazka lapuzlo bat. Eta zuk ikusi duzu inoiz? Inoiz ez. Baina gustatzen da? Zuk ezazen. Hombre. Zatik ezazen 5 urtekin. Ez nuen ikusi zuri. Osuen. Eta zuzen ezagutzen. Nola dakizue? Zergaitik bestelan ikusingo gauen, zebada gutxi, eta bestela baina... Bakarri dau Lamien erreka bat. Da non dago hori? Ez dakitenik. Bueno, bai. Eta non dagoen da? Andrea Marin onduan. Ondo. Eta zuk ikusi duzu inoiz Bai. Eta ze ikusi zenioten, kontatu zenik ikusteko horreietan nago eta ez dut adainik azorrak. Bueno, baina konbida oso xilik. Aha, eta nolakoa zan, zer zeukan nola? Ia nolakoa zeukan. Olakoa. Zauen bai. Zauen bai. Aspaldi. Basazien, baina zizien botatzen janari eta gero funizien. Eta orain erreian non tokatu daiteke Lamiari? Erdekaz, garbi bat. Ez. Ez? Nola dakizuen? Zebain, gu joaten gari askotan eta inoiz ez gau ikusi. Joaten gari hartzen arrainak eta kongreguan eta inoiz. Kaixo, eguerdion! Txantxibiri, zenba denbora zu ikusi gabe? Bai, aspaldian etorri gabe. Bai, baina badakizu ez zertara etorri nahi zen? Ez. Nire lagunei kontatu nahi diet zuek zer egiten dezuten hemen Urtsintxan. Galdetu lasai, gu kontatuko dizugu. Bueno, adibidez, zer egiten dezute familia holan? Familia holan elkartzen gara, elkar maite dugunak, bai familiak, umeak, amak, aitak, aitonak, amonak ere bai, lagunak, eta egiten ditugu Txantxibiri gauza pila bat, adibidez. Zer egiten dugu? Egiten ditugu eskulanak, irtera pila bat, sukaldaritza tailerra, ze gehiago, joan den urtean, yoga ikastaro bat ere egin genuen, pentsa. Gustatzen? Bai. Eta familia mota guztiak joaten dira? Bai, familia mota guztiak, guztiak, handiak, txikiak, edo zein. Zeo ondo. Bai? Eta beste parketarrak edo... Bai, hori ere egiten dugu, biltzen gara, herri desberdinetako parketan elkartzen gara, umeekin baina ez umeekin bakarrik, helduak ere parte hartzen dute, txikienekin, helduak ere parte hartzen dute eta egiten ditugu elkarrekin jolasak, kantak, denak euskaraz, hori ere giro goxo-goxoan, eta koxkorrenekin gu bakarrik, umeak eta gu. Denak elkarrekin. Ze ondo, eta nik parte hartu dezaket hor? Zehaztu pentsatzen, utziko diogu? Bai! Eta ze Txantxibiri, piratei buruz esaldia zu ezer galdetu. Aurten udalekutara joatekoa nintzen, baina...
Azkenean ez erabaki nuen. Beldur pixka bat ere ematen didate. Beldurra, tira motel. Urrengo bateako animatu hai. Ta earki pasangoek. Altxorran bila, itxalupan ibili, begiraleak danak piratak. Animatu. Bai. Bueno, agian bisitan joan beharko ez beste batean, baina zapirik izango ez duen eretat? Bai, motel. Bai. Txango, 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 musu bat emango, nundago. Kaixo, Arantxa, zer moduz? Arara, Morgan, aspaldiko. Zer moduz? Pozik eta Mira. kantari ikusten zaitut? Bai? Besteak non dabiltza ba? Beko plazara jundia, parketarrak zeudela eta jolastera. Arki. Bai. Eta prest dituzunik eman berko kontuak Bai, edo? begira, atalka sailkatu ditugu. Perfecto. Bira. Bi arrantzerki talde batekoak datoz eta hemengo kortin hause primeran etorriko zaile. Bai. Bai. Aizu, eta beste gauzekin zer egingo duzue? Gauza batzuk azokan salduko ditugu. Eta beste batzuk, momentu hontan ezin dutenei eta beharra dutenei emango dizkiegu. Ara. Alegia, erosi alduenari saldu egingo diogu, eta ezin duenari berriz, eman. Ara, aizu, asko gustatzen zaite egiten duzuena, Baita nahi ere. Hontan hasi aurretik, enuen uste alakorik egiten zenik eta orain berriz, gero eta gustorako egiten dut. Primeran, Gauzatxo bat, aldegin beharra dukat, lan pila bat daukat eta egiteko. Oso ongi, ni hemen geratuko naiz material pila bat daukat eskulanetarako eta antolatzen geratuko naiz. Primeran, Ongi segi, Morgan. No, Arantxa. Aio. Urrun arte. Agur. Aio. Nik bai. Nire amona baratza bauket. Nik atxunan da seri hauket. Nik atxunan da monana. Nik nire atxunana. Guke bai, gure atxunana. Nik ez dakat baratzai, baina alara zuaitak eta ditut. Gauzak landatu eta atxurrekin landu. Nire atxunak katu bat dauketa ari jaten emateio, tipule landatu eta belatxarreken du eta sasik eta aitere gauzi landatzen data. Atxuna ilontzi ez piperra biltzen, porru biltzen, patata biltzen, letxuga biltzen. Gero amunak saldu txetxu. Atxurrekin gero lurreula, paz, ziloain, batzetan diamante bilateik eta bestetan ez, piotek berez. Eta landatzeitu marrubik, azenaio, patatak, eta letxugak, eta gero itet, diamante jartzeitut elur baten gainen, eta horruzteitut. Ni batzutan itet, montatu, barrunak eta zeak, kodeolada, bainak eta matxa. Ni marrubi. Azenario da patata. Ni gehienak kalabazinen purea. Tomatea. Urruk, letxugak, patatak, da porru patatak. Nini barruiak denetatik gustatzen. Kaixo, Arantxa. Ui, kaixo! Jo, ze sorpresa! Nolatan zu hemen? Maritxipiren bilan etorren, ez dago hemen? Ez, jolastera joan da. Baina espero zenuen hemen egotea? Zerbaitetara geratu zarete? Bai, piano berria ekarri didate eta esan nion ekartzerakoan erakutsiko niola. Nahi baduzu esango diot hemen izan zarela, bale? Bale, baina zertan naizea? Ni hemen ari naiz, eskulanak egiteko materiala prestatzen.
Eskulanetarako? Bai. Hemen zaborra besterik ez dago eta... Zaborra? Bueno, bai, zaborra izan daiteke. Baina ongi begiratzen baduzu, konturatuko zara, magia egiteko balio duela. Magia egiteko? Bai, begira oso erresa da. Hasteko materiala txukun garbitu behar da. Gero ondo begiratu eta sailkatu egiten da. Eta gero, buruan ideia baduzunean, beraren gana jo eta plastiko zarra zena kabi eder bihurtzen da. Ikusi nahi duzu, jakin nahi duzu magia nola egiten den? Bai, baina nik ez dakit hori egiten. Baina zu ez kezkatu, niri utzi eta zuk berehala ikasiko duzu. Kaixo, izeba, txupi. Zer modu zaude? Ni oso ondo hemen josten eta irratia entzuten, ea nire euskaraz hobetzen dudan. Zure euskara asko ari da hobetzen. Baina ni haserrenago, izeba. Zergatik? Parketarretara ez naiz joan, masusta ostoak biltzera joan naizelako, bai? Eta masusta ostoak biltzeko, eskularroak jantzi ditut, zuk oparitutakoak irlandakoak, eta bat galdu dut. Eta bilatzen saiatu zara? Bai, saiatu naiz, baina seguraski sasitartean eroriko zen eta oso zaila zegoen. Ez da garrantzitsua, gauzak hauek gertatzen dira, ezta? Zu ondo zaude, ezta? Bai, eta bilatzen saiatu zara, ezta? Orduan lasai? Ja, baina oso gustokak nituen eskularru hauek. Bai, baina begira, josten aurkitu nauzu eta josten jarraituko dugu, bale? Venga, eman. Oraingoan, izebak proposatutako eskulanak pazientzia eta seguraski helduago baten laguntza eskatzen du. Beti bezala, bere oharra jarraituko ditugu. Asterako behar dugun material guztia bildu eta txukun antolatuko dugu. Eskularru bat, eskularruarekin egindako eskema, guraizeak, aria, jostorratz egokia, begiak eta sudurra, betegarria, alakotoia. Ikusten duzuenez, eskularruaren eskema egina dauka izeba txupik. Ez nahasten eta lasai aritzen lagunduko gaitu. Eskularrua eskemaren marrak jarraituz moztuko dugu. Zati bakoitza moztuala eskemaren gainean ipiniko dugu ez nahasteko. Ondoren, zati bakoitza bete eta josi egingo dugu. Jostea zaila dela, ez horixe. Ikusi bestela txantxibirik nola lortu duen. Hori bai, minik ez hartzeko jostorratz egokia erabili behar duzue. Saiatu, jostorratzaren zulotxotik sartzen, arian korapiloa egiten. Eta ondoren, jostorratza sartu. Aritik poliki tiratu eta atera. Eta berriz ere sartu eta atera. Sartu eta atera. Nahasten bazarete, konponketa erreza du. Jositako aria moztu, askatu eta berriro hasi. Ondoren, zati guztiak josten joango gara. Eta urtsintxo osatuko du. Bukatzeko, sudurra eta begiak itxasiko dizkio. Izeba txupik bere eskulanen kutxan zituen egurrezko bolatxoa eta plastikozko begiak jarri dizkio. Ez ahaztu, ariarekin jositako begiak eta sudurra ere izan daitezkeela. Begira, bukatzen ari gara.
Sudurra josi diogu eta bakarrik begiak falta dira. Aha, ez dakizu zer sorpresa hartuko duten ere lagunek hau ikusten dutenean. Bueno, nik lotarako laguna badut, ja, eta izena jarri behar diogu. Bai. Nola zen Irlandako leku hori hainbeste gustatu zitzaidana. Connemara. Hori da, Connemara izena jarriko diogu. Oso polita da, bai. Venga, Txantxibiri, zure txanda da, Bi. Ui, ama. Jo, urrabak oso goxua daude, Ez que, urtsintxak asko maite dituzte urrak. Nire amamaren herrian, urtsintxei katxamisar deitzen zaie. Bai? Intzaren herrian, katxagorri. Txanda. Zenbat izen animali bere izendazteko, ez da? Neri gehien gustatzen zaidan izena, urtsintxa piratarena da. Tori, urra. Aizue, eta gaur intza etortzekoa zen. Dirudinez, piano berria iristekotan dago, eta iristitakoan abisatu nahi nindun, elkarrekin jotzera joteko, bakizue, biak jotzeko, eta... Agian nire animatuko naiz. Oso ondo. Itxo, irratzaio astera dota. Trompeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta! Kaixo lagunak! Bueno, gietorriak gure saio honetara. Gaur ere, asmakizun batekin hasiko dugu gure saioa, ezta? Oso gustokoak dituzute. Deitu aritzu zarete. Beno, prest? Bai? Badoa! Ea! Zuri nintzen, zuri. Berde bihurtzen nintzen. Gorri nintzen, gorri. Beltza bihurtu nintzen. Zerta? Beno, ea, zinditu digun gaur gure saio honetara. Sartu deia. Kaixo, Martin naiz. 4 urteko neskatia daukagu. Ikastolan oso gustora dabil. Aitona monekin ere oso gustora egoten da. Jende guztiak esaten digu zeinen simpatika den. Kontua da, beste horrekin elkartu eta ez dituela inoiz bere jostariak utzi nahi. Nola jartzen den ikusi beharko zenuke? Joka eta dena. Zer egin dezakegu, Juana, Josepa? Bai, badakit zertaz ari zaren. Begira, gauza bat esango dizut. Nik munduotan gehien maite dudana, lehenengo Braulio. Eta gero, nire trompeta da. Eta batzutan, nire trompeta oso polita denez, badanok ikutu nahi dute eta jo nahi dute, baina nire batzutan ez gustatzen nire trompeta uztea. Oso ondo ulertzen dut zure alaba. Oso erresa da, begira. Zuen alabak bere gauza ditu. Eta zuen alabak sentitu behar duena da errespetatzen dugula. Bere nahiak kontutan hartzen ditugula. Eta poliki, modu natural batean, bere gauzak utziko ditu. Baina horretarako sentitu behar du errespetatua dela. Batzutan ze esaten diogu gure seme alabei. Ea, gauzak utzi egin behar dira. Ez badituzu uzten, ez duzu lagunik edukiko. Baina beraiek ez dute ulertzen. Galdetu beharko diegu, Matia, utziko aldiozu zure bizikleta zure lagunari. Eta bai ez esaten badu, oso ondo. Eta ez esaten badu, baita ere. Beno, lasai, beste batean utziko diozu, ezta? Bai, errespetatua sentitzen baldin bada, azkenean, naturalki aterako zaio eta lagunei bere gauzak utziko dizki. Ze guri ere gustatzen zaigu, gure lagunek guri gauzak uztea, ezta? Bueno, lagundu atzaitut. Mundiala zara, Juana Josepa. Zure erantzunaz beti argitzen dituzu zalantzak.
mila esker, asko lagundu gaituzu. Eskerrik asko, ai, bai, zuen bai laguntzen nazutela ni. Pozik juten eiz etxera hemendik. Beno lagunak, gaurko ere pentsamendu bat ekarri dut. Hausnarketarako esalditxo bat. Ea gustatzen zaizuen. Entzun ondo, Gertatu daiteke. Zerbait bizi izana eta ez gogoratzea. Eta berriz, zerbait bizi ez duguna, guretzako importantea izan den norbaitek kontatzea. Eta guk bizi osoan gogoratu, egi borobila, balitz bezala. Gertatu altzaizue inoiz. Niri bai. Beno lagunak! Badakizute zein den niri gehien gustatzen zaidan tartea, ez da? Ai, asmakizunena. Eta bai, dei batzu jaso ditugu, gaur animatuta zaudete. Beno, lagun asko zarete asmakizuna asmatu duzutenak. Eta oraintxe bertan emango dizuet, bai, erantzuna. Ea gogoratzen alduzute asmakizuna. Zuri nintzen, zuri. Berde bihurtzen nintzen. Gorri nintzen, gorri. Beltza bihurtu nintzen. Zer da? Maxusta, bai, maxusta da. Eta zeinek deitu digu, zeinek asmatu du. Ea. Beno, itxaso bustingarri, asan da itxaso, ai, zorionak, ze ondo pasatzen dugun, ez da? Eta pena handiz gaur ere, gure saioari amaiera eman behar diogu. Baina beti bezala, agur polit batekin. Ea, entzun ondo, Ilargiaren alboan izar bat jartzen bada, ekaitza dator. Baltzen ekiten hori. Orain badakizute. Beno aio lagunak! Musu! Juana Josepa trompeta, burua eta bihotza, erantzunez beteta! Zure txanda. Kaixo, Arantxa? Kaixo. Non sartu zara orain arte? Intzarekin izan naiz. Maritxipi zure bila etorri da. Eta joan egin aldaia? Ni ikusi nau eskulanetako materiala prestatzen, eta azkenean hortxe gelitu gara biak xaltxan. Arantxa, zer duzu erratzean? Tatxan! Bai, politxa! Bai, badakizue nola egin dugun? Ez? Kontatu. Begira, kanpokoa egiteko nire neguko bata erabili dugu. Eta ez asmatu ze sartu dugun sabelaren barruan. Urrak! Ez! Intxaurrak. Ez! Antxon, zure buruko sartu dugu! Ez da izango, bai! Eta gainera, bigun-biguina galitu da, Bai, eta ez dut nik bakarrik egin, Intzak eta biok egin dugu. Eta joan egin da honeko? Bai, berandutu egin zaio eta etxera joan behar zuela. Baina esan dit, nahiko lukela zu joatea bisita. Bai? Bai, pianoa erakutsi nahi dizu. Antxon, burukoa ez duzu izango, baina horren behira ze lagun goxo eta ederra izango duzu. Benetan? Bai. Beretzat? Bai. Eskerrik asko. Aizue, Bai, ondo. amaituko dugu partida. Bai. Harta lagunduko dit. Nere txanda. Partidan jolastu, Venga, etorri eta nik hau hartuko. Bukatzen ari naiz. Zure txanda. Nire txanda.